Hemen dituzue, azken egunotan, Nafarroko komando bati konfiskatu dizkiogun armak. Ikusten duzuenez, eraso egiteko puntuan zeuden. Bombak ere atzeman dizkiegu. Kremazko eta esne gainezko bombak. Argi dago, Yolanda Barzinari egindakoa bezalako atentatua prestatzen ari zirela. Jende hau etzebilen txikikeriatan, merengea egin zuten. Dakizuenez, oso arriskutsua bere onda ekspansiboaren gatik. Ojaldrea ere aurkitu diegu. Etxean egindako artefaktuak danak. Postre industrialik bat ere ez. Bideo hauek ere konfiskatu dizkiegu. Eraso gehiago egiteko prestatzen ari zirela erakusten dute. Atxilotuak identifikatu ditugu eta badakigu komando goxuako kideak direla. Gozokile aktivista talde arriskutsu bateko. Zorionez, arekadan komandoko kide batzuk atxilotu ditugu. Lehergailuak prestatzen ari zirela. Gora eskuak! Utzi irina maigainean poliki-poliki. Txorakeriarik ez zaitu? Artifiziero adituak ere behar izan genituen lehergailu batzuk desaktibatzeko. Eta iragarri nahi dut, aurrerantzean, Parot doktrinaren variante berri bat ezarriko dela. Porrotx doktrina. Atxilotuta, bete-betean harrapatu zaitugu. A ber, tarta hau pirritx gure lagunari botatzeko da, aurrentzat egiten dugun ikuskizun batean. Bai, aurrentzat. Izango zen politikariren batentzat. Segi, komisariaren.